Kaixo lagunok, gaur liburu magiko honekin urtaroak ikusiko ditugu. Magikoa zergatik? Boligrafo berezi honekin jakin dezakegulako ia ondo egin dugun edo txarto. Adibidez, txarto egiten badugu, ez dau zaratarik egiten, eta ondo egiten badugu, zarata egiten dau, bai? Eta baita argia. Hasiko gara. Hau, zer da eguzki, loretsu, udaberria, ez da? Oso ondo. Bale, ia ze galdetzen dauen. Zer ez da udaberrikoa? Udaberrian, elurra ez dekogu zuaitzetan, ez da? Oso ondo. Trineo hau, neguan erabiltzen da, ez da? Primeran. Loreak udaberrikoak dire? Bai, oso ondo, horregatik ez da piztu. Eta elur panpina? Udaberrikoa da? Ez, negukoa baita. Oso ondo. Udaberrian parkeragoaz gehiago, ez da? Bale. Hemen du parke bat lorez beteta udaberrian gaudelako, eta gauzaz beteta, baina gauza batzuk ez dira parkean egoten direnak. Zeintzuk adibidez? Oskailua, noski, etxean duguta. Bainera, oso ondo. Eta eskiatzeko tresnak, oso ondo. Sabua, txirrista, eta beste jostailuak ere bai direla parkekoak, ez da? Bai hori ze. Oso ondo. Uda. Udan, hondartzara joaten gara, ez da? Baina hemen, dekogu gauza batzuk ez direnak hondartzan egoten direnak. Behituko dugu aber, eguzkia hondartzan dugu? Bai, oso ondo. Itxasontziak? Bai, itxasoan egoten dira, ez da? Neguz jantzita umea hondartzan? Ez. Nola gauz jantzita holan, ez da? Baina jantziagaz, edo biluzik, edo arropa mearekin, ez da? Oso ondo. Kubo eta pala? Bai. Oso ondo. Esku oiala baita. Eguzkiko betaurrekoak oso ondo baita. Hondartzan eramaten ditugu. Kalefazioa. Oso ondo. Eta eskiatzeko tresnak berriro ere hemen? Hondartzan erabiltzen ditugu eskiatzeko tresnak? Ez, ez da? Oso ondo, orduan. Hondartzan ez duguna da eskiatzeko tresnak, neguz jantzitako umea, eta berogailua, ez da? Bat, bi, eta hiru. Oso ondo. Beste guztia bai egoten dala hondartzan. Zer da hondartzara eroaten duguna? Orduan, zer ematen dugu hondartzara? Neguko eskularroak? Ez, oso ondo. Erratza? Ez da. Botak? Ez da ere, ez da. Zer ematen dugu hondartzara? Kubo eta pala, jolasteko, oso ondo. Esku oiala, eta itzalkina. Oso ondo. Udazkena. Udazkenan, zer gertatzen da? Adibidez, zuaitzetako hostoak jauzi egiten direla, ez da? Oso ondo, hemen galdetzen digutena da, ia zer ez dan udazkenekoa. Esan dugun moduan, hostoak zuaitzetik jausten dira, orduan hau bat da udazkenekoa. Oso ondo, horregatik ez da pizten. Euria egiten dago askotan udazkenean, perretzikoak agertzen dira horregatik, eta angurria? Angurria udazkeneko frutua da? Nik uste dut ez da? A ber. Oso ondo, angurria ez da udazkeneko frutua. Kubo eta pala, noiz erabiltzen dugu? Udan, oso ondo. Baina jantzia ere gauza bera, udan. Eta hemen eskurra jaten ari den kategorria, udazkenekoa da? Eskurrak udazkenekoak dira? Bai, ez da, oso ondo, orduan ez da pizten. Esan dugun moduan, udazkenean euria asko egiten dago, ez da? Bai, eta ze jarri behar dugu, ze jantzi behar dugu euria egiten dagoenean? Baina jantzia? Ez, oso ondo, txanklak? Ez da, primeran, ze eraman behar dugu euria egiten dagoenean? Aterkina, oso ondo, anoraka, eta botak, ez da? Oso ondo. Primeran, neguan, hotz handia egiten dau, elurra egoten da, eta
hau zer da? Edo hau. Ia, ber zer galdetzen dauen hemen, zer ez da negukoa. Bale, orain bai ulertzen dut. Lore hauek neguan ez dauz, ez da? Loretsuak udaberrian egoten dira. Flotagailua, piztinean edo hondartzan udan erabiltzen dugu, ez da? Eta surf taula gauza bera udan erabiltzen dugu batez ere. Bueno, neguan ikusten duzuenez, elurra, elur panpina eta hotza handia dugu. Eta hotza handia egiten dagoenez, ze arropa eramaten dugu neguan? Zanklak? Ez, baino jantzia? Ez da, zer eramaten dugu? Tapauka, estarria babesteko, oso ondo. Eskularruak, eskuak babesteko. Eta txanoa, burua babesteko. Primera lagunok, hau izan da gure urtaroen liburuzka magikoa. Gustatu bazaizue, badakizue jarraitu Kabalasako bideoak. Agur!